Ba, a ber, gauzatxo bat, bida, soinu honek, oain dela 100 urte soinue hotza nolazun, ataoz egita ezan garaien, soinu honek 101, 102 urte holauzke. Urduan, joko dugu garai bateko saka bi eta hauntxiek eta elgetak eta jote zuen, haik altaoz egabe jote zuen da honek ez dauke engantzatzeko, baina bueno, altaozan aurre jarri eta oain 100 urte hotza nolazun soinuk. O altaoz egin soinuk hasi ziren arte. Urdu pieza parea joko txeu. Eta gaina eskaini nahi diot, 27 urte mendi ezkondu zira eta Zalaenko Javierri eta bera Andrei.